Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santu izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri denoi, hemen gaude Imanolaren azken agurrean. Nahi dugu bere familia konpaintu, lagundu bere nahi gabean, ez zaudete bakarrik. Herria bat gara. Eta bigarrena, sinisten dugulakoz, otoitz egin nahi dugu. Gogoan dituela jainkoak Imanolaren bizitzan zer izan den egiazkorik, ederrik, goresgarririk, eta eskatzeko onar dezala bere ondoan. Lehendabizi, aitor dezagun gure pekatuak. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guzti saltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko guztiuna, Kristo jaunari bidea prestatzeko agintzen diguzu. Ez gaitzazala utzi zure ahulegiagatik etsitzen, baizik eta sendo iraunezazi gaitzazu. Zeruko sendagilea gu bizkortzera, noiz etorriko den zai gaudenok. Zure seme Jesukristoren bitartez errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Exe. Lectura del profeta Isaías. ¿Con quién podréis compararme? ¿Quién es semejante a mí? Dice el Santo. Alzad los ojos a lo alto y mirad. ¿Quién creó todo esto? Es él, que despliega su ejército al completo y a cada uno convoca por su nombre. Ante su grandioso poder y su robusta fuerza, ninguno falta a su llamada. ¿Por qué andas diciendo, Jacob, y por qué murmuras, Israel? Al Señor no le importa mi destino, mi Dios pasa por alto mis derechos. ¿Acaso no lo sabes? ¿Es que no lo has oído? El Señor es un Dios eterno, que ha creado los confines de la tierra. No se cansa, no se fatiga, es insondable su inteligencia. Fortalece a quien está cansado, acrecienta el vigor del exhausto. Se cansan los muchachos, se fatigan, los jóvenes tropiezan y vacilan. Pero los que esperan en el Señor renuevan sus fuerzas, echan alas como las águilas, corren y no se fatigan, caminan y no se cansan. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Gure jauna, bizi dugu salbatzeko, guk ere entzungo gera, beti betiko. Gure jauna, bizi dugu salbatzeko, guk ere piztuko gera, beti betiko. Jauna zuekin. Eta zure. Jesukristoren Ebanjelioa, San Mateoren liburutik. En aquel tiempo Jesús tomó la palabra y dijo: Venid a mí todos los que estéis cansados y agobiados, y yo os aliviaré. Tomad mi yugo y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y encontraréis descanso para vuestras almas, porque mi yugo es llevadero y mi carga ligera. Jaunak esana. En todos los funerales, sentimos lo corta que es la vida, lo pronto que se nos van las personas queridas, pero mucho más, cuando es una persona joven que deja, un niño pequeño, que deja una viuda. Y ante esa realidad de la muerte, podemos preguntarnos, ¿pero por qué? ¿Por qué todo esto, no? ¿Qué vida tan rara, tan cruel? Y tenemos dos posibilidades. La primera, que después de la muerte no hay nada, pero eso no nos deja bien del todo. La segunda posibilidad es que tiene que haber algo más, que nos merecemos algo mucho mejor, que no solo somos materia, que no somos sin más unas cuantas células bien organizadas, sino que lo más profundo de cada uno de nosotros es algo espiritual, y que una enfermedad corporal no puede llevarse algo espiritual. De todas maneras, esto sería poco consuelo. Esto no nos daría como una certeza que nos diera de verdad esperanza. Nosotros, los cristianos, cuando muere una persona querida, ponemos en su féretro una cruz, como habéis puesto aquí. Venimos aquí a la iglesia a rezar por ella, porque lo que decimos es que nuestra esperanza es Jesucristo. Si queréis lo voy a contar con una anécdota. Un tío de mi padre era jesuita en Tokio, en la Universidad de Tokio, trabajaba en la Universidad de Tokio, y allí abrieron los jesuitas una pequeña capilla y colocaron un Jesús crucificado. Y uno de los que trabajaba en aquella universidad japonés, le dijo al tío de mi padre: mira, yo por ayudaros creo que este Jesús vuestro no va a tener éxito aquí en Japón, porque cuando vamos a los templos, vamos y entramos y vemos a Buda, que está sonriente, está feliz. En cambio entramos aquí y vemos a una persona que está sufriendo, que está muriendo, que lo está pasando mal. Nadie se va a apuntar a esta religión vuestra. Pero dicen que, este señor que trabajaba en la universidad se le murió el hijo en accidente y uno de los jesuitas le encontró en la capilla. Y él contaba que él dice: oye, es que yo voy al templo budista, veo a Buda sonriente y siento que Buda no me entiende. Y en cambio cuando vengo aquí y veo a un hijo que ha muerto, a su padre que está triste, entonces sí que este Dios sí que me entiende a mí. Este Dios sufre como yo. Jesucristo, siendo todopoderoso, infinito, eterno, se hizo hombre para asumir todo lo nuestro, también la muerte. Y por eso entiende de nuestro dolor. Pero no solo sufrió la muerte como nosotros, sino que Él es el único que volvió de la muerte. Gracias a Él sabemos que hay otra vida mucho mejor. Y por eso los cristianos, en los ataúdes, en nuestras iglesias, al cuello, quizá en la cocina de casa y en lo alto de los montes, ponemos la cruz. Porque la cruz es lo que nos da la seguridad de que hay otra vida mucho mejor. Que aquellas personas que se han muerto no las hemos perdido para siempre, sino que desde los brazos amorosos de Dios nos cuidan desde allí. Y por eso, hoy sin duda, una muerte inesperada, rápida como la de Imanol, nos deja a todos los de Inza y mucho más a la familia desconcertados. Pero lo que tenemos que pensar es que lo más auténtico de Imanol, eso que llamamos alma, está gozando del amor infinito de Dios y que desde allí nos ayude. Desde allí nos ayude a todos nosotros a aprovechar bien esta vida, a hacer todo el bien posible en esta vida, a derramar todo el amor posible en esta vida. Y así, siendo un poco parecidos a Jesús, como Él venceremos la muerte, como Él disfrutaremos de la felicidad infinita. Eta orain zutik luzatuko dugu gure otoitza abesti honekin. Eska dezagun ilearen alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Kristorena zen aitak deitua, harekin bizi eta hil zerak, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berpiztera. Hil hau zeruan, Lekiko bizi lekuan. Heriotz honek ahaide eta lagun, asko ditu jo eta mindu, baina jaunaren agintzak beza, min hori goza eta arindu. Entzun jauna gure eskara, zuri, gure eskari apala eta gure bihotzetan daukaguna. Ez, Jesucristoren bitartez. Amen. Bai ba. Senideok egin dezagun otoitz guzti batean eliza osoaren oparia jaungoikoari eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona salbatzeko. Atsegin bekizkizu jauna gure eskaintzak eta bete ezazu gugan sakramentu honen bidez zure salbamen egintza. Jesucristoren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagana dauzkagu. Eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Eduki da bai eta zuzen nonahi eta beti, zuri eskerrak ematea, jauna aita guzi santu jaungoiko guztion betirekorri. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Bera behin apalik etorri zen gizon egina, zure beteniko asmoa betetzera. Eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da, aintzaz beterik. Orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun saria. Horregatik, aingeru eta goi-aingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dire guztien Jainko jauna, zeru lurra beterik dauzka zure dizira. Hosanna Zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Hosanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu bada ogitarteok zure espiritu isuriz Jesucristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu. Eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Har zazue eta jan guztiok hontatik, hau nere gorputza da ta, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Har zazue, eta edan guztiok hontatik, hau nere odolaren kaliza da ta. Itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure heriotza dugu aitortzen, zu jaunaren Horregatik jauna zure semeren heriotza eta piztura gogoratuz biziaren ogia eta saen kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gurueta Santuarekin, Florenzio gure ozenarekin eta eliz gizon guztiekin batera. Era berean izango doan jauna, pizteko itxaropenean, joan diren gure senideak, Imanol eta gure hildako guztiak, har ezazu zeure aurpegiaren argitan. Erru gizaki dugu arren, guzti honekiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren ama Maria Doakoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu santuekin, Santiago herriko zaindariarekin, eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gores gaitzagun, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaungoiko ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salba zak agindu erakutsiari jarraituz, itxaropenez kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Zure reinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ez gero. Ez gaizazu utzi tentaldiran erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe, indarra, orain eta beti. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Pakea zuekin. Pakea zurekin. Pakea zurekin. Pakea zurekin. Pakea. Pasa contigo. Pasa contigo. Pake. Pakea zuretzat, pakea, pakea, pakea zuretzat. Hona hemen jaungoikoaren bildotsa, hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Gorputza, Kristoren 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 gorputza. Hona bildotsezia egiazko ogia. Maitea.. Egin dezagun otoiz. Jauna, zure herrikoari deika gaude. Hartu dugun sakramentu honek senda gaizala gure ohitura txarretatik. Eta eraman, Imanol, betiko bizara. Jesucristoren bitartez. Amen. Gugatik hil zinena, eskertzen zaitugu, senide honen partez, eskertzen zaitugu, bere fedeagatik, eskertzen zaitugu, hain maite duzulakoz, eskertzen zaitugu, hain maite duzulakoz, eskertzen zaitugu. Seniden honen alde, eskatzen dizugu, emaiozu pakea, eskaintzen dizugu, barka huts egiteak, eskatzen dizugu, ama lagun dugula, eskaintzen dizugu, ama lagun dugula, eskaintzen dizugu. Kyrie elei, erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaizazu utzi tentaldian erortzen, atera gaizazu gaitzetik. Amen. Jainko Alguztiuna zuiotiz gaude, mundu honetatik joan zaigun Imanol, zure zerbitziarentzat. Meza honen bidez, garbitu eta bekatutik askaturik iritsi dezala piztueraren betiko zoriona. Jesucristoren bitartez. Haien partetik mila esker denoi, zuen presentzia, zuen konpainia, zuen otoizarengatik momentu xamin hauetan. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaizatela Jaungoiko alguztidunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren pakean. Cruceamos no.